Gizon eta emakume guztiak aske jaiotzen dira duintasun eta eskubide berberak dituztela. Horixe da Giza Eskubideen Deklarazio Unibertsalaren lehenengo artikuluak aitortzen duena. Aurten, 60 urte beteko dira deklarazio hori onartu zenetik, baina gauzak asko aldatu aldira. Bilboko Berreginen Museoak noren esku erakusketaren bidez giza eskubideen historian zehar ibilbidea egiteko aukera ematen digu. Noren esku los derechos humanos en la historia. Kontatu nahi genuelako segertatu den historian zehar giza eskubideekin, nola garatu ziren, nola heldu genuen giza eskubideen aldarrikapen unibertsala eukitera, eta orduan hori pixkat historia luze bat kontatu nahi genuen, eta horretarako aprobetxatu nahi genituen hemen dauzen piezak, hemen dauzen artelanak. Lotu nahi genuen historia luze hau gaur egungoarekin. Eta horretarako jarri dugu panel bat edo mural bat sarreran aurkezteko alde batetik giza eskubideen aldarrikapen unibertsala aurkezteko, ze horra agertzen den testua da aldarrikapen horren sarrera, eta horrekin 7 argazki kontatzen segertatu den azken 62 urte hauetan giza eskubideen mailan. Ze hor mahai gainean dekogu aldarrikapena, baina oraindik giza eskubideak ez dira betetzen. Eta hori erakusteko adibidez argazki desberdinak agertzen dira, dorre bikiena edo Tiananmen parantzan gertatu zana, Berlineko muruarena, edo gaur egun gertatzen den adibidez Darfur kanpamentuan. Olako gauza kontatzeko gaur egun oraindik asignatura hori dekogula betetzeko. Kontatzen dana hemen 9 piezen bidez, kontatzen da segertatu zen kultura desberdinetan, aintzinean, batez ere, Mesopotamiatik 16. mendera arte Europan ja, eta nola ikusten ziren giza eskubideak, zeuden giza eskubideak, ala ez, errespetatzen ziren, ala ez, kultura desberdinetan, momentu desberdinetan, momentu puntualetan, ze erakusketa txikia da, eta batez ere planteauta dau edo eginda dau guk gero gure erreflexioa egiteko, gure eztabaida bat sortzeko batez ere. Egin duguna izan da pieza bakoitza hartzia eta horren inguruan gai bati buruz hitz egitea. Adibidez, hasten gara Mesopotamian eta hemen dekogu lege koderik importantiena, aintzineko importantiena izan zen Hammurabiren kodea, baina horretatik aurrera bagoaz aztertzen puntu batzuk giza eskubide aldarrikapen horretan. Giza eskubideen historiak gertaera batzuk edo behintzat izen berezi batzuk baditu, ez? Eta hemen dekogun pieza hau artelan honek badu bere zeresana eta bere garrantzia. Hau Hammurabiren kodea deitzen da, eta antzineko Mesopotamian, antzineko Babilonian egin zuten. Da lege koderik importantiena antzinean, eta hemen ikusten dira 300 lege inguru, eta garai horretan oso importantia izan zen, gaur egun noski, eta hemen irakurtzen da adibidez Biblian agertzen den famatu Ley del Talion hori, hemen irakurtzen dira adibidez lege batzuetan, nola hori baten batek kentzen bazion begia beste bati,
zigorra begiak kentzea zen. Itziar, orduan Mesopotamiatik Romara etorri gara. Bai, eta hau da Romako lehenengo enperadoria, Octavio Augusto. Eta eskultura honen izenburua da Augusto Primaporta. Oso importantia da, ze hemen eskultura honetan ikusten da, nola Augustok asmatu zuen arte berri bat edo propaganda egiteko. Bere boterea erakusteko eta Erromako jende guztiak onartzeko boterea berak zeukala. Giza eskubideen deklarazio unibertsalaren 26. artikuluak dio, pertsona orok duela hezkuntza eskubidea, baina historian zehar, printzipio hori ez da bete izan, ez? Ez da beti-bete. Eta adibide bat izan da Antzineko Egipto. Antzinean Egipton 12 urte pasatu behar ziren umeak edo gaztiak ikasten irakurtzeko, bakarrik irakurri eta idazteko ikasteko. Eta oso garestia zen noski, umea eukitia 12 urte holan ikasten, eta mundu guztiak ezin zuen bere umea edo eskolara bidali. Eta hori kontatzen da erakusketa honetan, eta kontatzen da erliebe baten bidez, kasu honetan jainkoa dekogu erliebe honetan, erliebea dau Egiptoko tenplu oso famatuan, Abideseko tenpluan, eta ez da idazkeraren jainkoa edo, baina bera esaten da, Antzineko Egipton esaten zen Memfiseko teologian, berak mundua sortu zuela bere hitzekin. Hitz bat esanez, mundua sortu zala. Eta horregatik aukeratu dugu guk, hezkuntza azaltzeko edo hori azaltzeko, nola bizi zen hezkuntza hori Antzineko Egipto. Eta bere ondoan dekoguna, nor da? Bere ondoan dagoena da Isis jainkosa, bera oso importantia da, eta tenplu hori, Abideseko tenplua da Osirisen tenplua. Eta Osiris bere senarra zen, eta bera da maga nagusia edo. Eta berarekin hitz egiten dugu osasunari buruz. Ze Osirisen kondairan kontatzen da nola Osiris hilda zegoen eta bere gorputza zatituta zegoen 14 zatitan, eta bera bilatu zituela pieza guztiak berriro batu, eta bera txori bat bihurtu zen, eta bere egoekin berriro berpiztu zuen bere senarra, eta horregatik, bera da sendagile nagusia horrekin, eta horregatik aukeratu dugu honi buruz hitz egiteko. Guk gaur 3 artelan ikusi ditugu, 3 azalpen, baina 9 daude guztira, ez? Bai, 9 dauz, oso interesgarri guztiak, eta nik esango nioke jendeari hona etortzeko, jakiteko giza eskubideak zenolakoak izan direzen historian zehar. Beraz, hor bestaldean daudenek badakite otsailaren? Otsailaren, ez, martxoaren 28 arte. Denbora daukatela hona hurbildu eta 9 historia horiek ezagutzeko.